Badira, hogeita bost urte baino gehiago jada. Milaka personen giza eskubideak urratuak izaten ari dira, espetxe barruan zein kanpoan. Urraketa planifikatua da, erabaki politiko baten ondorio, minean eta mendekuan oinarrituta dagoena. Preso eta zenidei gehitutako zigorra da. Besteren artean, Europako giza eskubideen auzitegiaren ebazpen baten arabera legezkoa ez dena. Urtetan zehar, Euskal Jendartearen gehiengo zabalak ozen aldarrikatu du Euskal presoak Euskal Herrian egon behar liratekeela, haien zenide lagun zein inguruko sozialetik gertu, gizalegeak agintzen duenez. Naiz eta aldarri hauek gutxiesten dituzten botere judizial zein politikoak parez pare topatu, Euskal Jendarteak ez du etzi. Botere hauek gainera, salbuespenezko legediak sortu dituzte espetxetako egora gogorrak are eta gogorrako bihurtuz. Baina zenide zein lagunek bizitak egiten jarraitu dituzte. Haien lepoetan zama ekonomikoa, fisikoa, psikologikoa, emozionala pilatzen joan den arren. Espetxe barruan, presoek isolamendu eta haien herrietatik baztertzeko neurri zorrotzei aurre egin dizkiete. Jendea kaleetara atera da, elkartasuna garatuz, egunez egun, keinu txikien bitartez, baita manifestazio handietan ere. Dispertsioa ez da inoiz legala izan. Ez du sekula inungo izateko arrazorik euki. Ez bada, pertsonak zuntzitzea eta makuraraztea. Inoiz ez du zentzurik izan, eta are gutxiago gaur egun, Euskal Herrian bizi dugun egoera berri honetan, nun gatazkak utzitako ondorio latz guztiei, konponbide justu eta iraunkorra ematea da Euskal Jendartearen gehiengo zabalaren nahia. Konponbidea ez da soilik Euskal Jendartearen gehiengoa eskatzen. Epaileen artean ere sortu dira dispertsioa zalantzan gutxienez jartzen duten ahotsak. Dispertsioarekin eta dispertsioaren ondorio larriekin bukatzea ezinbestekoa da, premiazkoa da. Konponbide integral baterako bidean, urrats garrantzitsu bat da Euskal presoak Euskal Herrian egotea. Gaur egungo sufrimendua amaituz. Orain, now, ahora, mantenan. 2014 honetan, presoen eskubideen defentsan zaretze berria garatzen ari da Euskal Herrian. Berau osatzen dugun lagun ezberdinen artean bakoitzaren konpromesua oinarri. Zarek, dispertsioaren eragin latza agerian utzi nahi du, etxetik hasita. Kontzientziak astindu nahi ditu Zarek. Ezberdinen arteko lana bultzatuz eta indarra mugiaraziz. Presoek eta haien zenideek dagozkien eskubide guztien jabe izan daitezen. Baina jakin badakigu hemen egiten duguna funtsezkoa den arren ez dela nahikoa. Horregatik jartzen da Zare kanpora begira, munduari eskubide urrak eta aldarri hauen berri emateko. Dispertsioarekin bukatzeko arrazoiak emanez, dispertsioak sortzen dituen kalteak azalduz. Munduko eragile ezberdinak ere eskubide urrak eta hauen aurka mugi daitezen. Dispertsioari buruz kaleratu ditugun 500.000 liburuzkak, 500.000 liburuzkak horretarako tresna dira. Denon artean bultzada berri bat emateko lan honetan, datorren urtarrilean 10ean Bilboko kaleak leporaino betetzeko deia egiten dugu. Arrazoi sendo asko dago, juridikoak, soziologikoak, politikoak, baina batez ere giza legezkoak dispertsioari berehalako bukaera ipintzeko.
Arrazoi hauei sentimenduak gehitzera konbidatzen zaituztegu, eta kaleetan adieraz dizagun. Elkartuzuna, maitasuna, babesa, preso eta zenideei. Azerrea eta aldarrikapen tinkoa dispertsioa mantentzean tematuta direnei. Eta munduari euskal jendartearen gehiengo zabalaren naizakona erakuts dezagun. Batu ditzagun arrazoiak, bihotzak eta eskuak mezu argi hau lau haizetara zabaltzeko. Nau Euskal Herrira. Guk argi dugu. Dispertsioarekin bukatzea beharrezkoa da, posiblea da. Orain, mantenan, ahora, nau. Sinets dezagun gure inderrean. Sinets dezagun guztion ekarpena, txikia ala handia izan, ezinbestekoa dela sufrimendua ezabatzeko. Konfrontazioari amaitze bidean oinarri sendoak ezartzeko eta esperantzari baita konponbideari ere beste leio bat irekitzeko. Bilbotik mundura edatuko duen mezuak zure ahotsa ere behar du. Datorren urtarrilaren 10ean Bilbon arratsaldeko 5:30etan bi puntu ezberdinatetik abiatuko gara, udaletxetikan eta La Casillatikan, Zabalburu plazan elkartzeko. Mobilizazio jendetsu eta parte hartzailea izango da. Jendartearen anistasunarean oinarrituta, nun personok izango garen protagonista aktiboak. Mezu garbi bat zabaltzeko mobilizazioa izango da. Dispertsioarekin amaituko dugu. Munduak entzun beza. Euskal presoak Euskal Herrira, orain. Now, mantenan, ahora.